Maia! Arratsaldeon, ongi etorri, gure frontoira. Basa, hemen gure pasilloan. Zen aurrea. Mentxe, Lasai. baruraino. Venga, mentxeni. Bueno, oinatz. Zesatezue. Maialenek esan du, mirestua eta maitatua zarela. Ala sentitu zara azken partida hauetan? Bueno, maitatu beti izan ditu naiz egia esan. Da, bai, azkeneko hilebeteotan ere bai, aurreko hilebetetan ere bai, frontona hunditatik bukatzen eginen ere bai. Eta guain herri txikitan ere bai oso politia izan du da. Harrera oso ona eta oso berexia izan du da, bai. Txapelak kenduta jantzita kendu egiten dira, baina agian jasotzen den maitasun hori hor gelditzen da betiko, ez da, soinean? Bai, argi dago, azkenen gu hainbeste urtetan pilotan ibili ganeinen, bueno, publikoakin konexiona eukitzea hori importantea da guretzako. Eta bai, beti ongi eman izan dunez jendekin, eta bueno, lagun asko egin ditu, persona asko izautu ditu, leku asko izautu ditu ere bai, eta bai, esan bukaera kompleto izan du da, eta oso politie. Bueno, gu baditugu beste bi pilotari, horrela dituko diogu beste bi pilotari, galtza zuria jantzita etorriko ziren behar bada, badatozela sofa honetara, Mikel Elizegi eta Ana Goitia. Iepa! Ea nola sartzen diren, ara begira. Begira. Azekau bai, Kaitxu! Kaixo! Gaizu legu. Etorri. Ikusten gatakatxotaz. Zer modu zaute? Ongi, Elizegi, zu pilotazalea izango zara, edo goizuetarra izan da? Goizutarra izan da, ez da inor goizutarra, bueno, denak ibiliga pilotan. Nire gazte garaian... Ta ongi. Interpueblo zen jokatu izan duen ikoñatz. Interpueblo zen? Lekun berrin aurka, erke horitzen naiz. Zuetzalak izo Interpueblo, izaten herri bat besten aurka, bani aurrera jokatu duen. Galingunu, hola, ditzen diat. Lehenguan nire seme txikik jokatu zu lehenbiziko partidue, lehitzetiken kanpo, eta goizutarren kontra. Zualki, eta esan, goizutarren kontra nahiko lan, Eta? Goizutarren irazizio. Bada zer beti goizuta hortan humedadea oztaki zer den, baina kriston kasta dakagu. Eta zuen etxean ere bai, badira pilotariak? Niriak palan gehiago. Nik nebat aukeraz oso honak palan. Lengusuak ere bai ez da? Puntistak ere bai ez da? Bai, eta lengusuak bai, puntistak direnak. Nik neuk ez doten, ez bat, ez bestia. Behin egin eban lehitzan, proba nauxabi egin nunean, eta gustora. Zuzagillo de ping-pong. Bai, de ping-pong, de raketa, tenis, eta... Hoxe. Tira, oinatz, larun batean amaitu zenuen zure ibilbidea, hasi zenuen frontoi berean, esan genezake. Ze titular egingo jarriko zeneoke bide guzti honi? Bueno, ez dakit, niretzako, bahikokin bukatu nuen guai dela zazpile bete, zerbait falta nula banekin, ez? Nire helburu izan duzen azkeneko 3 urtetatik ja 20 urte itea, pilotari bezala. Urriak 5 debutatu nun, eta urriak 5 ja 20 urte nituen, da urriak 15, 20 urte eta 10 urtekin ja horritxi zen zirkulo hori, ez? Netza zirkuloa istea izan duzen, hor ikaragarri matxeoten lehitzeko plaza, lehitzeko plaza lehitzar guztik asko matxe du, baina nik pixkoat gehiago igualta dena, zatik horre guain ere erratu asko pasatzen jot, baina umetan ikaragarri ordu pile pasatzen jot. Esan duzu profesionaletako partidak amaitu dira, baina lagun arteko horiek oraindik ez, ezta? Jarraituko duzu, jokatzen? Bueno, jokatuko niretzako, bai. Mendik aurrera jokatuko niretzako, lagunen arteko pikek, o baserrie jokoan bada, o bazkarie jokoan baldin jokatuko du, baino galtzatxurik gabe. Nio iguan di jokatzeko ongiago. Ikeztuk esan hori baino ongiago. Oinaz parra itendiak, lehen zandir eta ongiago. Zalduk ire burua bainik ikusten, ez dakit? Bueno, esan azkeneko hilebeteotan pena pixkoat eukiot ere bai, zatik herri txikitan asko gozatu dut. Asko gozatu dut, eta partio asko jokatu jot, eta esperantza zen partio hainbeste jokatu ondoren pixkoat nazkatzea, eta ez nahi nazkatu. Gozatu indot, eta azkeneko aste horietan nahiko pena euki dut. Eta duda eta dana igual, ez? Ez, dudaik ez dutin zatik, esana neuken erabaki ez egoan hasieratik, eta hitzek ere gauza asko baino gehiago balio ditu, eta ez nuen aldatuko, ez? Esan nuen utzi behar nula urrin, eta laxe izan du da. Bueno, eta agur horretara joango gara, zuk herriaren babesa beti izan duzu, bereziki finaletan, esango dugu, ezta? Baina agurreko partidu hartan norbaitek utxik egin zuen, herritar guztiak han egongo ziren, ezta?
Bai, herritar asko zegoen, baina kanpoko jendea ere, bai. Azkenengo 20 urtetan Euskal Herritik kanpo ere, bai, baina Euskal Herrin buelta pile bat inditu, jende asko izautu du, eta lagun asko inditu, eta kanpotik jende asko izan zen. Bai, eta hori Labriten izan zen, ezta? Profesionaletako agurra, baina azkena zure herriko frontoian izan zen. Bazen beste frontoi estali bat ere, baduzue Amazabal, ezta? Izanekoa. Baina zuk hori aukeratu nahi izan duzu, ezta? Zergatik hori? Bai, frontonen ordu asko sartu ikure, bai, baina plazan kutxunegoa da. Asko ze plaza berexikoa da, eta ni Aldezarrekoa naiz gaine, Aldezarren plazatiken linea errektan 100 metrora da nire jaiotetxea, orduan beti horreako tendentzia uki izan dut, eta netzat, bai, noski berexikoa zen plaza. Zenbat txandatan bokadioa eta horrela, pilotan. Guizutan, hola, bitzenean bokadio nozila eta pilotan, ire bai, seguro. Bai, ni udan akordatzen ez askotan umetan joan, da etxea apaltzea joan, da amak tortille patata bokai joa, da horre txekin berriz plaza. Aia ilunpetan, pilotan. Han izaten zen gaina foko bat, horre hongo da, pentsatzez foko hori goen dikean plazan. Da foko hori pizten zuen gauetan, da askotan bakarrik goten. Itzen gauez bai foko horrek ematen zuen. Bueno, adikto bat nintzen. Eta etxean zaudela norbait entzuten bat zenuen, entzun egingo zen zuen etxetik pilota hotxa ere, eta joan beharko dut, norbait badago hor, eta... Bueno, ikusiko ditugu azken irudiak. Larun bateko azken irudiak horlaxe agurtu zen bere herriaren aurrean. Giro ikaragarri, partidu ere ikaragarri politia eta Xierreri, Abeleri eta Iferi bihotzez eskerrik asko. Eta... asko gehiago gabe, gaur pesta haundi bat ikeko asmoa dukeu gehienak eta horta edikatu abendik aurrea. Ongi pasa! Piskatu unkitu egin zara, ikusterakoan? Ez goin ez, esan, baina momentu batzuk izan duzien. Adibidez horre bazkaldu ondoren, plazan da nahiko gorro ondo nintzen, baina hor bazkaldu ondoren pilota eskolakoak eraman zitan hor bideo bat ikustea hor, baina etzen izan du jende guztikin, izan du zen nerekin da... Betiko nipea. Bai, pixkoa da, eta hor nerra inun. Eta aurreko egun batzutan behin obesten behar pixkoat inun. Ez duk erraxa aguantatzea, momentu itan, oinatz? Ez azkenen sentimentuk hor daude, eta bizipenak kristonak, eta asko gozatu dut kantxan, asko gozatu dut bizin ere bai, eta asko eman dit, pilotak niri dena eman dit. I privilegiatu bat izan du biaiz, ez? Bai, ni ala sentitu naiz beti, privilegiatua sentitu naiz, 20 urte hor pilotatik bizi izatea eta gaina eske bizimodu ona da, pilotari bizimodu oso ona da. Eta bai, arro nago egitan eman diten guztikin, eta horregatik enpenare bai ematen, no, ez? Ni ez ditzen hain ona, ni partidu bat bakarra lekun berrin konurta. Interpueblo, sí, interpueblo oso asko. Baina kamisetaren atzean, bengo etxea 6garrena ikusi izan dugu urte askotan, baina larun batean izena jartzen zuen, oinatz jartzen zuen. Bai, nik ekarri nituen kamisetak, eta bai, iruditu zitzen zerbait berezi eta politxe ez, izen artistikoa beharren, bakoitzek bere izena eramatea, eta Asier, If, eta Abel, eta Lauerren nire izenak, zerbait berezi bezala, ongi ondu zen. Orain dela 20 urte debutatu zenuen Labriten, azkar pasatu da? Hombre, azkar 20 urte ez pasatzen ez dara, ez? Baina bai, pasatu egiten da, bai. 20 urte denbo asko da. Baina ongi bizi baldin bazat, ongi gozatzen baldin badozo, eta bai, ez da azkar pasatzen, baina,
ongi bizitakoak behintzat. Eta begira ze gaztetxo ikusten zaitugun hor frontoian. Bai. Hor ikusten dugun gazte horrek bere ametsak bete ditu? Bai, bere ametsak bete ditu. Bueno, pilota mundun ez dut uste deus gelditu zaiten egiteko. Borrokatu txapelketa askotan, urten zehar ere beti urte askotan pilotari hobenan kontra ibiltzeko aukera aukiot, eta, bueno, eta gerra eman du, eta kompetitiboak izan duga, eta, bueno, txapela batzuk ere lortu itxot. Eta leku guztitan ibili naiz, lesioak ere errespetatu ditea, 1200 piko partidu jokatu izan jot, asko da, eta leku asko izautu itxot, eta esan dutena, jende asko ere bai, lagun asko, ezin dut gehi eskatu. Debutatu baino 3 hilabete lehenago munduko txapelketa irabazi zenuen, zure gainean begirada asko zeuden jarrita, nola goratzen dituzu garaiaiek? Bueno, ni ordu ume bat nintzen, ez? Da, bueno, bai, 18 urte inberritan ja munduko txapeldun gelditu nintzen, baina, bueno, hori zen ez dara hainbesteko lokorra ez dara, ez? Azkenen, normalki hemen selekzionatu katatzen dienak, beste herrialde, eskarparetan behintzat, beste herrialdetan baino maila hobea izaten da. Orduan, Mexikarran kontra egatu nuen finala, eta frantsesan kontra semifinala, eta, etzen hainbesteko exitoa izan du ez dara, baina, aukera zen ere bai, profesionaleta pasatzeko, ez da, profesionaleta pasatzea pilotari, euskaldun pilotari batetzat. Oso zaila izango da. Dena da, azkenen, ez? Amesten dena hori da, ez? Horre, hobenakin horre hotxea, eta aukerak eukitzea, pixkanaka gora joateko, eta txapelak borrokatzeko, eta hori izaten da gehiena. Eta kuadroko gazteena zuzinen garai hartan, eta urrezko belaunaldi baten artean zeunden, Irujo, Aimar, Xala, Patxi Ruiz, Barriola, Ilara luze bat, hortartean zu? Bai, ni bizkoatu generazio hortan azkeneko izan du naiz, eta bai, esan oso generazio hona izan du da, oso hona izan du da. Erra. Bai, eta arrona, egiten beraiekin kompetitu izanagatik, eta askotan galdu, eta beste batzutan irazi, eta beretik baino ona izan du. Eta aurkari bat, eta igual ez duk, izango duk. Aurkari gogorran zein izan du, 20 urte betan. Baiti bat izango aragoan autokatu zehar, honen kontra. Aurkari gogorrenak Aibar da Juan izan du die. Aimar eta Juan? Bai, nik uste hori nahiko argi dagoela, eta bestek ere hala esango du. Beraiek bi fiera haundik izan du die pilota mundun, historiko benetakoak izan du, eta berai iraztea oso zaila izan du, baina baita beste guztieri ere, bai, osea, nahi askotan esate dita, jodeik suerte txarrauki gueni, oin kontratokatu zaita. Ez, nik ez banu jokatu, hoi beraiek ez bat zauden gure generazioan ere, beste guztik ere aukera gehiokiko zen txapelak irazteko, eta nik uste beste guztik egauz bera esango duela, horregat izan du da bi pilotarioekin egotia, eta beste guztikin ere bai.